euskaldunak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakikula, jaiko guzti zahatxua, eta gure pegatuak bakaturik eramanka izala betiko bizitzara. Egin ezagun otoinuz. Jaiko jauna, zure beti errukitzea eta barkatzea dago gizu. Mundu hontan dizunak deitu duzu, Joakin zure zerbitzariarentzat otoitzak egiten dizugu. Zugan itxaron eta sinistu duen ezkero, eramazu zure etxera eta epainuzu betiko zoriona. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoloak Efesotarrei. Senideok, nik jaunagatik baitua nagoen honek eskatzen dizuet, zabiltzatela egin zazuen deiari dagokionez. Izan beti apal, maitagarri, bihotz handiko, eraman elkar maitekiro. Saia zaitezte espirituaren batasunaren uste, bakearen lokarriz. Bat bakarra da gorputza, bat bakarra espiritua, bat bakarra den bezala zuek izan dezazuen deiaren itxaropena ere. Bat bakarra jauna, bat sinismena, bat bataioa, bat bakarra jangoikoa, guztion aita. Gauza guztien gainetik dagoena, guztien barruan eta guztien gara. Jaunak esana? Jauna zuekin. Jesu Kristoren ebangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusen horrela esan zien. Beren kalebazua dira, zerururen jauna, gauza hauek jakintxuen eta lurtxuen gorde eta jende xumeari erakutsi nahi dizkiozu. Bai, aita, ala nahi izan duzu. Nire aitak dena eman dit. Inor ez du ezagutzen semea aitak baizik. Ez aita ere semeak baizik eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten nigana nekatu hor lanpetu hor eta nik agindu zaituzte. Hartzazue nire uztarria eta ikasi niranik. Bihotz dela bainaiz eta apala. Eta artikulu duzu ez duerari nintzat atxeden. Nere uztarria lehuna baita eta nere zamagarria. Jaunak esana. Gure erlijioan, katolikoen erlijioan, garantzia handia eman izan zaien oso aspaldiko mendeetan.
ezkien kanpainen hain zuzen ere zeruko deia irudikatzen dutelako. Zerutik datorkigun deia mezara gerturatzeko, zerbait gertatu delako herrian, norbait hil delako, katolikok aspaldiko mendeetan hoxe izan dugu, esan genezake, deinik nagusiena, ezkiena. Esate baterako katolizismo oso minoritario den toki batzutan, eta ez diote utzi izan, baina betire hori izan da modu naturala. Ezkiak, kanpaiak, hoxe irudikatzen duelako, jainkoaren deia. Eta joaten gara, tontzek gara egizera, jainkoak deituta. Eta errezatzera, eta hiltzekera, eta edozer gauza baldin badegu, beti jainkoaren presentzia hor daukagu. Hemen, gure herrian, ezkilko izan dugu, hainbeste urtetan, Joakin, gaur despeditzen ari gerana. Gaurkoan eta atzokoan ezkiak beste batzuk, kobertzak dugu, bere dei hori nolabait ere adieziz. Berak hainbeste entzat egindakoa, hainbeste indako zerbitzua, isin-isinik, bihotz-bihotzez, inongo eskarronik esperatu gabe, berak egindako zerbitzu hori gaurkoan, atzokoan, beste batzuk egiten izan dut, bera nolabait irudikatuz ere jainkoaren bila berarentzako. Heriotza beti da gogorra, heriotza beti da momentu txarra, edozein momentutan, edozein garaitan, edozein modutan gertatzen dela ere. Eta ustekabean gertatzen delarik beti ematen dikua dago kolpe hondikoa bezala. Ez dugu espero. Joakin, txona gaztea, txona langilea zelanak inditu, bere bizionetan. Eta ez dugu espero horregatik, esan duke, familien jakina, horrena, baina herri osoa entzako, izan dudako handi bat, galera handi bat aresotzako. Eta hemen elkartu gara, alde batetik, berari azkenako egiteko. Akaso mundu honetan zin izan diogun, edo ez diogun eskarroni orain ere bihotzetik adierazteko, badakigu berak ere ikusten dituela, eta eskarroni sumatzen duela gure bihotzetik ateratzen dena. Bestatetik ere familiai laguntzen. Zuekin gaudela, zuekin konpartitu nahi dugula maritu gogorrau, eta hemen txerago herri osoa, zuekin bat eginik. Joakin gure sentibidea esuetuz. Eta jangoiko hori egarutuz. Beti heriotza kolpe handia da gogorra, baina aurrera segitzeko goiko indarri ere eskatzen daukagu. Gure orazioetan, alde batetik jainkoa eskatzen dugu, goiko zeru hartan artezan. Itxaropen handiz, konfiantza osoz. Berak esan dugu, bera dela gure hartzain ona. Ardi bakoitza ezagutzen duena, ardi bakoitza maite duena. Denontzako, esan genezake, zeruko larre guriak prest dituena. Horregatik, beti gure irakoekiko orazioa konfiantzaz beterikoa izan behar da. Hala nahi du gure jangoikoak. Berarekan konfiantza edukinezan da. Egun herriak diak gaude, eta jainkoaren maitasuna agertzen zaigu, hautxo txiki eginda. Bereko estanpean, abere artean, jainkoak erakutsi digu batez ere, maite gaituena. Gurekin bat eginik egon nahi duena, gure gandik garatu egon nahi duena, eta bere maitasun horrek eman behar dugu konfiantza handi bat. Horregatik, gure gilakoekiko otoizapet izan behar da konfiantzaz etetakoa. Gure jainkoak atseginiz entzun eta gure segidea goian hartuko duelakoan halako konbentzimendu
sakon batekin egindakoa. Eta baita ere familien alde jarraitzen dugu. Aurrera segitzeko. Indar hori goitik ere etorraldia behar da. Normala da, mundu gogorrak gailentzako baino, aurrera segitu behar dugu gure bizitza. Eta baita ere, eta honekin bukatuko dut, gure segideak, Joakinek, gure esperantza da, karrera ere esaten dugu, sinisten dugula, hildakoen iztuera, eta baita ere, santuen elkartasuna. Hau da, gure hildakoekiko harremana ez dela bukatzen dela bat heriotzarekin, aldatu egiten dela baizik. Horregatik eskatzen dugu gure hartzain onari. Joakin gure segideak goiko zeruana bezala. Han eduki bezala, atsedena, zoriontasuna, eta handik ere egin bezala gure ere.
jaiko guztiz ona. Joakim, zure zerbitzariaren salbapenerako eskaintzen dizugu opari hau, eta haustez eskatzen zure semea salbatzen etortu duenak, epaile errukitsu hartu bezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko jaunari. Egokia bai eta zuzen ornain eta beti zuri eskerrak jauna eta guztiz santu. Jango alduzu beti horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak guztien aldeita go guztiok betirako hilez daitezen. Gehiago horretik ere bizi eman du go guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik, hainiru taldeekin batean goresten zaitu pozez beterik kantatzea dela. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen bihotza eta biztuerako horretu, bizia erogia eta salbamenaren kaniza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Adarean, zure sarritzari onartu ditutako, eta apari eskatzen dizugu Kristoren gorputz horrek hartzen ditugunok, Espiritu Santuak baten izala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldu dagoen zure izan. Eramaztu maitasun osora, Francisco eta Santuarekin, Lorentzio Montozenorekin, eta Lizizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna biztiko itxaropenean joan diren gure senideak, Joakin eta gure dako guztiak. Arritzazu zeure aurpegiaren argi izan. Errukizak ezkigu arren guztia betiko bizitza eritxe dezagun. Angoikoaren ama Maria Doa zuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, San Miguelekin, eta gizaldu guztietan zure errizkide izan diren santuekin. Haekin batean gorez zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez.
Bitartez, honekin eta honetan, zuria eta jagoikoan guztien horri, Espiritu Santuarekin batean, osreta aizka guztia, gizartik eta gizartik guztietan. Zapatzaileak agindu eta erakutsiari jarraitu, bidurkaren esan Atera gaitza zu jauna, gaitz guztietatik egon zu bakea gure egunotan. Zure errukinek eskartik garri bizire ezen eta eskualdietan sendo betiko zorionek itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure samada apostoluen bakea duzuen dizuen ere bakea ematen. Begira zure erizak esinizpinari eta ez gure pekatuei eta zure gogoak bezala emaio zure izan bakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan jaunaren bakea zuekin emaio zuen bakea. Jangoiko zikotxa, Una hemen jangoikoak zikotxa munduko pekatuak entzituena zoriontsuak jaunaren maitatuak.
erregen ameza egongo da, goizeko 10:00etan, jai guztietan edukitzen dugun bezala, eta datorren igandeko goizetan, 10:00etan gogoan hartuko dugu berriz ere Joakin bere parrokia. Eta orain, aurretik azken erreseko osoa egin dezan. Aresoko parrokia osatzen den denak izenen, eskerrak eman nahi dizkio Joakini hainbeste urtez ezkile jotzen indun lanagatik. Esan errexikin da, baina urtek eta urtek pasatu ditu, astez izan edo jai tokatu, norbaitin den guztitan, kanpandorrea dio, eta hilezkile joaz herri guztiri eriotza horren berri emanez, eta bide batez gure ondarei eusten. Beti min, diskrezio osoz, borondatez, eta segurazki askotan behar bezalako eskerronik ere jaso gabe. Beraz, bihotz-bihotzez eskerrik asko gabe. Jaiko jauna, zure semeak ere gorputz santuaren sakramentu utzi digu bideko anai. Elizu Joakin gure anaia, anaien bidez Kristoren bideko maila egitxinaria Jesu Kristo gure jaunaren gartez. Jaun zuekin, edeka zaintzatela jainte guztiadunak eta semeak eta espiritu santuak. Zoazte jaunaren pakean.